Gaixotasun onkologiko baten diagnostikoak eragin soziala eta emozionala dauka bai pazientearengan edo bere inguruko pertsonengan. Honi gehitzen baldin badiogu pertsona hauek Donostira mugitu behar izateak, eragin fisikoa eta ekonomikoa handiagotu egiten da. Hortarako, minbiziaren aurka elkarteak 6 junta edo 6 batzar komarkal ditu Eibarren, Zumarragan, Tolosan, Zarautzen, Azpeitin eta Irunen, bertan arreta profesionala eskaintzen da eta horrela komarka haietan bizi diren pertsonak ez dira Donostira trasladatu behar. Minbiziaren aurka Gipuzkoan elkarteak Donostin harrera pixu bat dauka, Donostitik urrutien bizi diren pertsonak edo beste probintzia batetatik datozen bai paziente edo senideentzat bertan gelditzeko aukera daukate ospitalean ingresatuta baldin badaude edo tratamendu onkologiko batetara baldin badatoz.